Horregaitik da garrantzitsua hauteskundetan beti bezala jendeari esatea bakoitza zer egingo duen bere botuekin. Eta gu badakizute argi eta garbi oso arrotasun handiarekin beti esaten dugula. Guk esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu. Eta horrela jarraituko dugu, porque gu printzipioak ditugu, idealak ditugu, konpromisoak ditugu, zintzotasunez aritu eta aritzen gara, eta horrela jarraituko dugu. Horregaitik eskatu nahi diet mundu guztiari, bosketetara jun baino lehenago, porque zuek uste dezute benetan Durangon egin dutenaren ondorioz, lehenik esango balukete hori egingo zutela hauteskundeen emaitzak berdinak izango zirela, ez ziren berdinak izango. Orduan jendeari eta jendea hartu behar da seriotasunez, ardura guztiarekin eta errespeto guztiarekin.